Maitagarriak irakurtzen jarraitu zuen pizka batean. Istorio hau, hain zuzen, horrelako istan batean hasten da. Behin, maitagarri batek, melankolia istan batekin hoietako bat izan zuen, izenik gabeko herri baten gainean egan zijoala. Ez dakit, iparretik egora edo ekialdetik mendebaldera zijoan. Baina melankolia istan horrek egaka harrapatu zuen. Eta hori oso arriskutsua da, oso arriskutsua izan daiteke edozein maitagarriarentzat. Maitagarria erori egin zen. Pumba! Goitik bera, zerutik lurrera, airetik zorura. Baina ez zaitezte beldurtu. Ez hitzaion ezer gertatu. Gehienetan, maitagarriei ez zaie ezer pasatzen. Pisurik ez dutelako. Pisurik ez duenari ez baitzaio ezer pisutsua egiten. Baina natorren harira.